Mila modu, mila bilduma, ze pasetan da horrekin? Nere tiok, esanotzan bateri modista ikasi nebela, eta ez da gisa. Landara bat pikau jendauena. Izuna. Mira. Baina entzuten da. Eta guen plan, ze pasau da? Fatenga korrika, eta guen aitor kotxeekin. No jaiatzen da de bai. San Prudentzean. Gora leku ebaxauk, Kaixo danoi eta ongi etorri Galdegaztera. Gaurkoan, Oñatiko Txantxiko ikastolako ikasleak ditugu gurekin. Bueno, zeintzu zarie? Ni Magi. Ni Amane. Eta ni Xabier. Bueno, eta kontrol gelan barriz, saioa jarraitzen, Aiur Amets eta Uxue ditugu. Eta gurekin hemen platuan berriz, Oñatitik datorren diseinatzailea, bera Izar Mendiola. Izar, ze moduz? Ondo, gustoa hemen egotiaz. Ondo, bueno. Elkarrezketia hasi aurretik dana dela, ontsa hasiko dionek galderak inda, ez di xilduko nimoruen, baina pixkat zeuke itxua bezauketako, bideotxo hau, ikusiko. Kaixo zer moduz, ilustratzailea, diseinatzailea eta aktore oñatiarra izango dugu gaur gonbidatu, Izar Mendiola. Diseinu ikasketak ditu eginda eta sormena landuta, irudiz janzten ditu kontakizun ugari eta baita beste batzuetan gorputz espresioa erabili ere istorio ezberdinetako pertsonaiei bizia emateko. Diseinua oinarri hartuta, Luken Eigartu amarekin batera aritu da lanean. Ez dakit erraza izango ote zen amarekin lan egitea Izar, tirabirak izan ote dituzuen, baina emaitza borobila izan da, 1000 bilduma sortu dute eta amakitza jarri dizkio kontakizunari eta gure gonbidatuak berriz irudiz jantzi ditu bilduma osatzen dituzten aurrentzako 4 ipuinak. Txogimaloarena, Aitzeko zuloarena, Kolorena eta Torre Zubiarena. Diseinu digitala egiten du gehien Mendiolak eta horretarako iPad erabiltzen du gehien. Gainera edozein txoko du gustuko sormena lantzeko. Dela sofanetzan da, ohean kalean ez du ilustrazioak egiteko leku txarrik. Familia giroan sortutako ipuinezarago, Oñatiko San Miguel jaiak iragartzeko karteleiak eta ere irabazitakoa da gure gaurko gonbidatua. Eta seguru nago, aurrerantzean ere etorriko direla beste sari batzuk. Artista handia dugu eta bideo podcasteko mailaren bueltan. Artista esan dut, eta zuzen nabil. Oñatiko Xup antzerki taldeko kide izan da, beita webserieko pertsonaia bat ezur mamitu zuen eta Mendiolak. Hala, pantailaz bestalde ere kontatu izan ditu istorioak pertsonaia ezberdinei bizia emanez. Eta nola ez, artista borobila izan da, Galdegazteko lantaldean ondo ezagutzen dugun kulturaren jaialdian ere, Durangoko azokan, protagonista izandakoa da aipatu ditugun 2 sormen lan hauekin. Orain baina gure istorio ganberroa irudiz eta hitzez janzteko ordua heldu da. Platoan zaudeten lagunok ez duzu ez erronka makala. Izar Mendiola, ongi etorri Galdegaztera! Gustoko bideua? Enik izenik hainbesta gauza usan eriak horri, baina bai. Pasetan dago, jenan hartxu handixa duku. Bai. Esan dakoak ondo esan da. Bai, danak ondo. Mila bilduma, ze pasetan da horrekin? A ber, hori ez izan ze, diario Baskon urten zan idatzi behin mila modu da Oñatiko musika talde bat. Eta gugara 1000 bilduma. Ez 1000 da 1000, izen batetik datorrelako. Eta nondi dator 1000? 1000 zan eretia, hilzana, justo liburuak atara, baino hilate batzu lehen hau. Eta ordan behari omenaldi txiki bada. Eta hoxe. Aurrendako liburuak, ez aurrendako izenaldienak, zeuk, ikusitza dituzue, irakurritza dituzue? Irakurritza ez, baina ikusitza bai. Oñatin ezauna di orduen. Bai. Hori esatuzko, umiari guztaixako. 4 liburu eta anak Oñatin. Zentrauta, ero Oñatiko kontuekin. Labur bildapur bat, liburu bako txagolan, labur, motz esan da. Danak dia Oñatin, ez hau moan, baina, bakoitzak hartzen dau, historio diferente bat, eta leku diferente bat, baita. Lehenengo Atzeko kaleko jaixetan, Txorimaluan, Txarranan inguruan, bigarrena da, Aitzeko zuloana, Aitzulon inguruko olako historia bat ja, sarra izango bazan moan, kondaira bat moan. Gero, aurten ataradunetatik daku Kolorena dala Arantzazura eskursino bat, ume batzun eskolako eskursino bat, eta gero atzena Torreko Zubixana dala berez, gaina goienan urten zan behin, eta da kondaira zar bat, gentien inguruan, Torre auzo, Oñatiko auzoko Zubixa, zela ina behin gentiak, kondaien dauena. Balgotzua, ideian bat, Oñatiko kondairan bat, Oñatiko historian bat,
Oin da momentua, botateko eta itxarrak garrapau eta liburu eitzeko. Apuntiak hartzen du, Hori da. Ez. Ez. Amakin batera, inditzuzu liburu horreik, amaki Bai. idatzi eta zeuk diseinau, ero ilustrau. Zelan izeten da, prozesu hori? Bueno, nahiko samurra egisa zan, batzutan jentia pentsakoa, bueno, amakin lana egitea, ez da ize, aprobat asarratu ingo ga, baina ez nahiko ondo, beak iten dau idatzi, eta beak ja idatzitxakua dako honian, aprobat neri pasaitxe eta, bueno, egisa idazteko prozesu hortan begaldeketa, eta hau, ondo ikustu zu hemendik, o igual beste alde ontara joku, baina gero ja dakonian, nila hartzen dut, eta azten naiz ilustrazioekin, eta gero ja maketa zino dana, eta hoxe. Hasieran aipatu diseinatzailea zarela, zeik esketa dakutzu, diseinatzaile eselekelako modakua, bai, ez? Baina diseinatzailean gabitzen nire berbetan, gabitz dibujuan berbetan, ez da? Bai, a ber, nik galdeketa oztainan, zeik astuzu diseño, da, diseño de moda, da, ez. Behin, nire tiok, esanotzan bateri modista ikasi nebela, da, ez da, gisa. Nik ikasio diseño. Dala apur bat diseño general, bai asko joten dau diseño grafikora, nun inun, bai ilustrazioa, kartelak, taulako gauzak, baina gero baita, bai inot, diseño de objetos, diseño 3D, 2D animazioak, baita eszenografia, antzerkirako taulako gauzak BSOS baita, orduan, da apur bat, karrera bat gauza asko sartzen dauena. Baina, bueno, printzipioz bai sartzen ez gehiago, diseño grafikoan. Orduan, en plan, en conclusión, ilustratzailea o diseinatzailea moan izan da, zenbat proiektutan hartu zulan? Osea, parte bai. A ver, es que zenbat proiektutan, ez dakit, osea, a ver, egisa da proiektu hola potentia, bada, hau, ipuñena diseinatzaile moan, maketatzaile, ilustratzaile, baina gero adibidez, beita ingebenian hor, sare sozialetako eduki batzutan, bai hartu neuen aproba parte direkzioan, diseño vestuario moan izan, azara, gure etxeko arropak ina, baina, bueno, hor baita, guk nigo nintzen horra aprobatera egiten polokin, eta gero ez dakit, beste zehose, bueno, gero baita jaixetako kartela, eta holako proiektuak, urtetan diala, gero logon bat, hola bat ematek eskatuta, eta holako gauzak izaten dia geixen bat. Baina, probat topaiten, ze geixo urten alxaten. Zuek margotzen duzue, bakotzo itxuraik. Bueno. Keba. Bueno. Ipini esan da bainean, lan bat inbida dela, ebaluagarria orduan, bai, ez dela... Plastika eta hola. Azterketia idatzi eta gero marraskitxuak irakasbida egin zer. Ez, baina plastika, no? Igual, plastika. Papetxo hauku hemen, ingo praktikaldi txikitxo bat. Ikusteko norbera, bakotxak zen maila daukon. Vale. Bai. Vale, mungotzuet, 30 segundu. Pagonaz kontetan. Eta inbiko danok barraski iguala, eta gero erabakiko zein dan politxena, bale? Vale. Eta gaixa? Gaixa, ero objetua, izen bida, kakamokordo bat. 3, 2, 1, aurrera. 30, 29, 28, 26... Zaila da, kontetia eta marrastia. Amar, beratzi, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, venga, erakutsi! Ija, kontzeptua hona zara, Bastante kakamokordo honak, Buena mierda, Honek, sarin bat irabazileike? Ez dakit, baina, bueno. Zein da honena, zein da politxena? Izarrena. Izarrena du, balik ez da. Mira, nik eulitxuak intzet, baina zebila. Bueno, ondo, bastante ondo, bakotzue... Zer da importantia, aprotxo bat, marrazki hon bat itxeko. Detaileak, igual ez da bereziki importantia hainbeste detaile aukitxa, baina idea nagusitxa, zein da? Bueno, ez dakit, nik uste eta apurat baita dela bakoitzan estilua, eta berze guzta izatun zuri ikia, baina, bueno, detailea, gero jente batek joten dago eixau simpletasunera, aiz nik ipuinetan taula nahiko simpliak inot, baina, bueno, apur bat, transmitikia gurosuna ondo irakustia esango nekenik. Eta amak ondo hartzetxu zeko indako dibujo, kero. Toka bizen da gunen baten. Izar, hau ez jagusta, hau ez to jarri behar, Ez, egisa da, orokorrean nahiko ondo. Portadak, ez ikustuzula hor, zela nahiko simpleak hasian irakutzen otzanean, bai, esan aztan, bainetan? Hola, ez du marraskin bat zartuko zehose portadan?
Eta, baina gero jaren ostan, eta nik uste dut, nahi guztaitxa zela duzen bentzen, bueno, nik erabakiot, así que zela itxa guztauko, baina azkenian netako dia, portada simpliakola, esatezula, ikusiten da, eta bata bestiakin be, ondo ikusten da, zedan bildumia, ez? Batea doia zela. Simpletasuna batzutan, importantia bai, beste mokordo baino, ez da? Hori izan da, basura matxok behi, bialduzko bidetxo basuretako. Kaixo Galdegazteko lagunok, eta gaixo izar. Eskatu dozta esuri galderatxo bat ikia, eta, bueno, mila bilduma abentura honetan ziar, igaz fanginan Durangoko azokara, eta azoka barrutik ezauketako aukera aukigeben, da oso egiz esan, oso esperientzia politia izan zen, eta, bueno, horri buruz zertxo baite azalketia, eskatuko notzen. Eta beste ere barik, esatia ipuinen eta mila bilduma abentura hau, placer bat dala zurekin batera bizitia. Agur dan hori... Zepalitxa... amatxon bideotxoak beti unkigarritxak, ez da? Bai. Durangoko azoka aipatu dau? Bai. Zer izen zan? Zuetzat Durangoko azokan egotia? Kriston esperientzia izan zen, benetan. Egisa da, egon da geuzela, beste azokatan, oinatiko azokatan, basikamente. Eta, hor, azkenian egoteza, baina herriko jentiakin, eta saltze duzu, bastonte, azkenian, zagunak etortxatu, eta erosit jotzue. Baina gero, Durangora fateza, eta azkenian Durangora fatian, ilusioa egiten dagoena ez da fatia eta saltzia da, aneotia eta ikustia Euskal Herriko beste kulturgileak, eta gogozen adiez autoekoizlien estandian, sala estandoat, basikamente autoekoizitza dauzen proiektuak, gure proiektua, azkenean gukinu dana, ez, guk bialdu imprentara, gukinu diseinu danak, eta ordan hangeuzen danok, zan aprobat, gukinako proiektuekin, eta ordan jendia esautu, gero baita, ikusten zen, musika taldeak taola gustau itxatzunak, eta ilusioa egiten dago, nire estanean dago euren onduan, eta hori, eta gero kontzertuta fan, jendiak inegon, eta ondo. Musika gileak, kultur gileak, olakoak aipatuta, hemen dauku, Galdegazteko famosiena justo gala bera, itxalo bera bat, beste izar bat gaurkoan gurekin. Ja hori zabia, bi izaren kartu gare gaur. Bueno, Itxar. Bueno, ni gaur jolastxo batekin nator, beti moruan, eta txapelketa formatuan proposatuko zubet. Ikusi dut behintzate marrazkixenean irabazle garbi bat egon dela, Argi geratu da, eta. Eta honetan egongo die bi irabazle. Segatik, bikoteka jolastuko dugulako, bale? Tasa eder honetan, goienako tasa honetan, nik sartu ditut hainbat hitz. Hitz honek zedie, sentimenduak, aldizan kolore bat, objektu bat, edo zer, bai? Orduen, nik izar eta maili hasiko di, adibidez. Nik ekarrio kronometro bat segatik ikusi dotelako beloki zenbatu eta marraztien da. Bi gauza bat ebentxen bezamurra, Orduen, ekarriotenanik da kronometro bat. 40 segundo ukiko dau talde bakoitzak eta rondaka jolastuko dugu. Bai, lehenengo rondan zer inbierko dugu. Imaginau, izarrek hartuko dau papel bat, eta irakurtzen dau Galdegazte. Eta orduan, hitzez, esplikau bierko dutza zer dan papel horretan jartzen dauena. Bada, debagoienako programarik onena, salseruena eta maiek esango da. Galdegazte. Bale, orduen izarrek horreko dau papelitua. Eta 40 segundo sobragin jakonez beste 35, hartuko dau beste bat eta fango da leiruten. Orduan, denporia bukatzerakoan, zenbatuko ditugu papelak, bai, imaginau, 5. Eta gero Xabierren txanda izango da, bai. Xabierrek berdinaz, papela hartu, leiru, eta gero denporia bat dauzkutan iba behingo rondatxo bat. Bale, orduan, hori bukatzerakoan zer, bakoitzako iko ditu, 5 papel hor. Eta bigarren rondengo dugu, zelan? Ja, badakigune, zeintzun die berba horreik, sartuko ditugu berriro potian, eta bigarren rondonetan mimika bidez inbierko, bale? Karo, ja Galdegazte bat egu zer dan, orduan, hemen, zaki zer, bai, gestuekin. Ados. Lehenengo hitza, gero mimika. Lehenengo hitza, hori da. Nik esan arte hitza, ez gare liauko, bai? 3, 2, 1, aurrera! A ber. Landara bat pika huyen dauena. Izuna, azuna. Ez, baina dakola pintxuak, literalmente. Eta da, desertokoa. Bai. Desertokoa. Denporia ikusteko behiketa osuna? Erlojua. Bale. Bueno, honek fin dabitz, Bai. Ilustratzea eta salpena. Arkatzari... Zorrozkillo. Bai. Horreztot asko esplikau behar izan, no? Zuaitzetan ibiltzen dana alde batetik bestera saltoka, baina ez basuan, oza, selboan taola, oianian. Tximoa. Bai. Denbora! Bueno, batzuk bai, 3, Lau. 2, 1, hasi! Venga, Xavier. A ver.
Honek babila bitzen. Paiasuak, txikian ikusten gabenak... Potxeta lotx. Ez. Ai, oinatira! Giritzeta porrotx. Hore da. No. Ondo. Gero kantueko. Ondo esan da, potxeta. Lentza eskaini asko esartu dara bat. Kafia. Bai. Joder. Nibela da, Nibela xeak hemen. Ze jazten da ez jausteko fragak. Zinturoia. Bai. Tik-tak, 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 tik-tak. Ze idazten da bizarrek. Liburuak. Beste eratu. Denbora! Ui! Ai, Zidazten da idazten. bizarrek. Bueno, idatzi ez. Idatzi ez arrazoia. Zer diseinatu eta maketatzen da bizarrek? Ipuinak. Ipuinak, hori da. Oso Vale, ondo, hori Nibela... Oso ondo! Nibela... Vale. Altu xauk, Imanol, ontxe zutanik ingo rondatxo bat. Venga, ba. Venga, zuka saldu gure oso, zutanik asmatu. Txarran asuntan, Horregatik. Bai. Asi. Horratzien da bena. Zer, telebista? Zentzun eska. Horratzien da, buena. Zer, baina... Horrixak daukona. Horrixak daukona kuadernua. Zubara, kitzu zer da? Bello. Ah, ipuina, baina berdiro. Venga. Pentsaute gara tindia laura papela. Trompa. Elefantea. Ondo. Ikusi? Bai. Xixa. Kaka. Nun. Komunian. Oso ondo. Gurpilak. Gurpilak, kotxia. Eseritxa. Aulkia. Gurpildun aulkia. Sprint. Bizikleta. Oso ondo. Ez da hitz bat esan diala, salpena hori. Denbora! Beitu, normalian jolazten da jolas batera La. dala, hitz bat, ez password. Nik uste Bai. berokik hori ulertzea bezala, eta esan hori. Bale, orduan, bestiaiak, bueno, itxuka honek, bale, por si acaso. Venga, sartu hemen berriro papela, Ah, vale. Igual egin inbiu? igualekin baina mimika. Ufa. Hau zaila Gogoratzen zari gutxi gora bera zentzu ziren berbak, ai, barkatu. Bai. Hanik agolaztu honela honekin, baina gero baita egiten du onomatopeia. Hori da, abere moten Eta duzko bla, bla, denporia horretarako. Ontxe, maia hasiko da, eta izarrek asertau. Gogoratu, geixenak, berba geixenak berdinak dira, batzuk ez. Zaiatuko gare ba. Venga, A ber, hartu. honak arra. Ai, ar. Baina, eukidaztu, porque horren korapillo ez. Bai, kostatu. Dobloto. Mira. Anima hau, Shakira. gero, Gero, bai, hemen. gero, ze, bagoiaz, fan. Zesan izar da. Bukatu. Denporia pasau, erlojua. Eskolara? Ez dakit. Igalduta nabil. Hartu beste bat! Bai, Hori da. beste bat. Zinturoia. Ondo. Hori horre xaguazan. Bai. Oso zaila zan. Tximinoa, saldixa, kangurua, kangurua. Ze? Denbora! Kantxikua! Bai! Arranoa. Arranua! Kangurua zalena, arranua baino. Txantxiko eta bueno hori. Ondo. Are, amane, hoi zure txanda. Respiro! Etorkizun. Bi! Bai, Gatxasan. Batu. Oroitzapenak. Pentsau. Oroitzapenak. Bueno, Pentsau. abstraktua ez leko dibujo, abstraktua hau. Pentsau eta etorkizuna, lekuazan etorkizuna. Ja. Buruen. Ametzak. Cerebrua. Ez dela saltableke. Salto! Bai. Uf. Nota, ataskauta gazera putxo bat. Esa, bota jan. Txaia. Ah, triangelua da. La janaria. Natxua. Tortilla. Tortilla. Denbora! Paperra. Pizza. Pizza. Bueno. Gano. Zeukaja bat. Vale, ontxe zutan Imanol. Paso. Ez zeben hola. A ver, zikin gotzun mimika. Vale. Hala. Buah, baina atu zaila dira. Bai. Etorkizuna zela ditzen duzu. Ez que, a ver, hori senyora. Kapia. Sí. Hori xeazan. Sudurra, paiasua. Bi paiaso. Bi aldeak. Bi kolore. Zan da huie, dielenko berba. Ah, porrot. Pritxeta porrot. Zinturoia. Ipurdixa.
Bizikletia, kaka? Komuna. Komuna! Gainera entzuek inozu. Memorixe, venga, ba, hurrengoa. Irubio bat, ja. Ah, vale. Ointzuk azmatu bidezu. Ez, utxe, izarrekin godau. Erlojua. Bai, Ondo. Tximoa. bai. Lengua arranua, baina apurro bat hobeto lerte eta animali hau. Zerrezkioa. Honek akorda Baina bitxuki justo lengua hori bena. tokauxakunak, Emoixia. Puña. Tras. Ai, lehen zaut. Pintxo dakona. Arantza. Kaptuza. Ondo, denbora! Ondo. Oi, Xavier, zure txanda, irubi bat, aurrera. Gorila. Bai, gorila. Beraz, Bestela jaiki. Ah, Señala dau bere burua, biziketan ibiltzen Ona, dara. Elefantia. ona. Bai. Hau diseinatzaia da. Igual aktore inbieko. Bai. Kasko. Txorimaluak. Morea. Denbora! Ze izan berbia? Doraemon. Morea da. Urdina. Potxikotik igual gauzak ataratzen. Edo, Ikusten gorrokop. Bueno, ondo ondo. Zuek, igual, Txarra. aktore lanetan hasi berko gare batzuk. Ba, igual. Zuek dion aurkezle, bale? Ni jolantzetan. Nik hitza, bale? Esaldixak ja larrei. Bueno, a ber, kontetan dutzen ontsi izarrek zelan fantzan bere antzesle lanak eta zelan ibilidan. Hori da. Hala, eskerrik asko, zuek. Eta, gauza bat, berriro irabazlerik uste dut, bikote argixa izan dara, ezta? Bai, eta izan zorionak. Hala, agur! Eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, abilesia badukotzu, azpaketako, eta antzerkixa. Aktore lanak, aipatitzu izarrek. Antzerkixa, telebista. Dana. Xup. Bai. Antzerki taldia, oinatin. Bueno, sortu zabien. Bai. Beita websaila lehen aipatu dugu bai, intxau bien. Ikusi olako... Ze esperientzia daukotzu, hartatik? Bueno, urte bastante txo. Nik uste DBH giro nola zuen, adiedaik inazinetzala, eta gero bakarreako lehenengo urtera arte hola. Eta onja, bueno, ez gauz aktibua, baina, bueno, ingeben lehenengo antzerki bat kontraizanak Santanan, gero ingeben beintan antzerkixa, eta gero ja pasau geben pantailara. Eta izan oso esperientzia ona, bueno, xupeko nelagunak, osea, daku kriston harreman azkenian, eta batera lan ikia eta oso ondo pasai jendu, oso ondo konponketan gara. De hecho, batzuk ja pasau dira galde gaztetik. Bai, Danelteran hemen Murillo, bai. Bai, oso ondo pasau gana eurekin. Eta bueno, eta ingeben beita, bai izan zala esperientzia bat. Egixa esan, azteza serie bat ingeben, ze beita antzeslana ingebenian esan geben. Bueno, ino antzeslana, eta hoin jentia karrerara doia, ze justo gu 2003koa gara, eta asko lau bat ginen kintxa hortako, eta iago jazten dano karrerara. Eta eski ezin gara astero gehatu. Horda ningu serie bat zehalda telematikoki gestion hau, eta jota samurra izan bida, eta horda ningu serie bat, eta gero udan grabauku urte dana produzioan, eta ondo urtengo da, eta gero isa etzan hain simplia, bastante kostau zan. Bai, komplikau zan. Baina, bueno, oso esperientzia hona izan zen, hori urtebete produkzioan udan grabau eta gero beste urtebete postprodukzioan, eta urten zan, eta, bueno, gustau zan apur bat, punte hau. Zuek ibilizaria, antzerki munduan, laburmetraien bat, pelikulan baten, hartu zuen parte, gustako jatzuen. Batzuta, en plan, lagunekin, ez gaukagunen ez egiteko eta geldiketa ginen, eta itxen garen laburmetraiak tabala. Eta bere itxen, en plan, kompetizioa eta erzeinek itxen egin hobina. Basabitze orden zozeta. Oinatiko laburmetra irralira.sekei. Hori da. Horren baitxan, zeurekin bertan ibilitzako batek bebieltuzko bideotxo bat, zeuretako? Kaixo izar, moduz, espero du goienakoak ondo portaikien egotea zurekin. Eta hori, hemendik bezarka potoloak, beti ala placer bat zurekin lana ikia eta zurekin denporia partekaketia. Eta ja bideo batez, anekdota zutxoren bat edo kontabiako zu hortik. Beitako olako momento pikanton edo olako bat, ez dakit kotxiak intzo ze pasauzan, edo
ez dakit, ingo gaben zehose, akordoko zara zehosekin, kontau zehoso neiri, a ber ze pentsaixako gure aventurak. Ba, bueno, Sarak esaten den moan, igual kotxekua eta kontaukot. Bueno, uda hortan, nik karneta aurrek urtean ataran eben, geuzen karnetakin, Sara eta Aitor. Eta atara eben uda hortan, eta venga, praktikas de kotxeia, beitan, alde batetik bestera fatia, produkziñoko gauzak itxen. Eta hola gauzela, gebitzen grabaitzen lagun baten etxian, eta da, justo akerreko kantoia pasau eta hor goran. Eta geukan, horra parkauta ez dakize, kotxia ez dakize, eta batean, fanzan Aitor, kotxia mogitera, bere eman kotxia gaina. Eta batean, guzen hor, nire bien Sara makia egin horako ze hor arkupeta ez dakize, eta batean entzuten da, eta guen plan, ze pasau da? Fatenga korrika, eta guen Aitor kotxeekin, Datzan eze ikusten, guen plan Aitor ze da, eta eski ez dakit, esto. Eta, bueno, gauzea da, eustelako olako pibote batzuk etzianak ikusten. Eta batian eguen pibotia, en plan, erroeria da hau, hemen barruan sartuta. Eta guen plan, ai, ama, ze pasada, ze egin biu. Eta, bueno, gero total kotxea bestatek atara, Aitorrek jazaren nire jagoikoketara. Eta hori, eta gero, olakoak, gero, egun ematen igual asarratu apur bat, ze bat dau ez dakize hilen, eta gero bestiak naixo dau honekin jarraitu, o atretzua montau eta hobeto dau hemen, eta hau bestia hemen, baina, bueno, gero dana laguna gara, eta danak ondo bukatu. Penia horrik ez da zela grabauta, ez da? Ja. Bueno, aurrera ingou, badaukotelako galderatxo bat, kontrolgalakuen partetik, eurak esaten da bie, a ber, sekula bai pentsau dozun, zeu bakarrik, liburu bat eitxia. Baina makin, injozu bildumia, jarraitzeko asmoakin bai, bakarrik zeure bidia itxeko gogua. A ber, esan hortako idatzen bida, eta nik idazten ondiok, ina izasi, baina, bueno, isa da, presnau, amakin amaz gain, beste dozen idazlekin lan itxeko eta hola, ni presnau, hortako, editorialetan eta hola, bai da lan bat kusta esatena, eta ingonekena, ze guztua ibili naiz. Eta, bueno, etorkizun bateako ez dut kartaiken. Baina nik idaztia ez. Dibujua peinzeike, eta injozu gainera, oinatiko kartel lehiaketan bepartartu dozu, eta irabazi. Bai. Ez da gutxi. Ez da gutxi, bueno, apunta bere zinez, 3 alde sola, irabazi bakarri ben ninot. Eta, bueno, ondo. A ber, hor klabia daukitea lagun asko, eta nire ikusten kakazua sartzia, eta venga, egunea botaikera. Epaimaia, ez? Ekertuko aizetia. Bai. Gure bozo bukatzeko, jokutxo bat ingo, dadotxo bat botako, kirola, kultura, zientzia, artea. Vale. Toketan dana? Vale. Zein botako hau? Busena. Venga, bota. Geografia. Zer modu geografian? Aprobatu zuen? Ez dako geografia. Bueno, fanzan urtean inglesekua bai, horrean. Igual... Zue bizion kontra. Biztor, bale? Botoi emon. Hau da, nik alderia ingot, eta botoia lehen emutetzonak, aukiko dago eskubidea lehena erantzuteko. Ez pau aspatzen? Rebote. Bale. Zein Euskal Herriko mendirik altuena? Euskal Herrikoa 3 erregen maia. Ondo! 0 bat. Non jaiatzen da de bai-baia? Tik-tak, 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 tik-tak. San Prudentzion. Gora lekue baxauk, Ure jartzeko. Venga, rebote. Tudelan. Bai, Tudelan. Rebote. Es que ya esto es merezi. Lehitz gatzagan, 3 erreketan. De bai-baiaren sorrekua. Egunen baten fan. Segure mante eskursiño bat igual inju eskolatik. Seguro injozuela, ometa. Seguro injozuela. Vale, Euskal Herriko mendirik altuena, ondo ikusi zaut. Zein Afrikako mendirik altuena? Kilimanjaro. Ondo, garaipena, zuena da. Zein herritan dago laboratorio museo zientifikoa? Donosti. Deba behin amogatuko gare, venga, ba. Jatik urten inbida portxo bat, Bergaran? Bai, Bergaran. Ondo. Eta azkena, zein herritako mendiak du sexu ekintza izena? Toma ya. Hostia, ez dakit. Bergaratik gora. Bergarako bendisak ez dut asko sauketan.
Elgeta. Baina elgetan, zemendi. Elgetan Txorta. beita grabau zan. Txorta. Ah, vale. Intxorta. Ona da, Vale, bai. Bueno, ez behin garaipena, baina asko batik. Bueno, ikusi duzue, jokuetan ez gaela bapebe honak, marrasten bez, hori izarri itxikotzau. Bueno, eskerrik asko, danoi hemen egotiarren, zeueitxan txiku ikastetxukoi, kontrol gelan gontzarien hoi, eta baitxa izar, zeuri be, eskerrik asko hemen geurekin egotiarren. Eskerrik asko, imitekiar. Eta zuei, urren arte.